Abiadura handiko tren aurrerantz doa, adibide gisa gaur Durangon ikusitakoa. San Andresko tunel berriaren lanak 78 metro izango ditu luzeran eta Larrinagatxu eta Etxenako biaduktuak lotuko ditu. Honela, Euskadiko azpiegiturarik garrantzitsuenean beste aurrera pauso bat eman da. Proiektu hau geldiezina da. Eta horregatik zorionak eman nahi dizkiet lanean aritu diren enpresa eta pertsona guztiei, eta bereziki Iñazi Uria gogoratu nahi dut. Berak eta bera bezalako beste askok gure herria aurrera ateratzen ari garela sinistu zuten eta ausardiaz jokatu zuten. Azken 2 urteetan Euskal Y-koaren 11 tarte jarri dira martxan eta datozen hilabeteetan beste 2 tarteren obrak hasiko direla iragarri da.